Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongietorriak egunez egun Iruña herriko hotsak eta zaratak saiora. Azaroak 29 dugu gaurko asteazkena eta gaurkoan elkarrizketa bat izango dugu. Jose Manuel Odriozola idazlea etorriko da eta bere azkenengo liburua Noragoaz euskalduntasun honekin aurkeztu egingo du. Ondoren betiko edukiak izango ditugu eta amaieran kiriketan atzo elkar liburu dendan Berri Txarrak taldeak bere azkenengo diska Infrasoinuak aurkeztu zuen eta han egon ginen. Beraz, horren inguruko erreportaia emitituko da. Beraz, has gaitezen. Gaitezen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1889 urtean Katalunian Barcelona Futbol Kluba sortu zen. Barça izenarekin ere ezaguna da eta gaur egun munduko famatuenetako bat da. Era berean 1929 urtean Richard Evelyn Beer esploratzaile estatubatuarrak Hego Poloa hegazkinez zeharkatu zuen. Magazinarekin aurrera egingo dugu aste honetako agenda ikusten. Egun osoan zehar gaur Iruñean ospakizun lokala ospatuko da, San Saturnino. Ekintza ezberdinak emango dira, horretarako programa ikusi udalaren webgunean. Gaur arratsaldeko 4etan eta geroago arratsaldeko 6 Baluarte jauregian Pirritx, Porrotx eta Marimotots ikusteko aukera egongo da. Borobilean ikuskizuna eskainiko dute eta sarrera 7 euro balio du. Bihar Kondestable jauregian arratsaldeko 7 proiekzioa eta hitzaldia, Los sucesos de Montejurra, doakoa. Ostiralean arratsaldeko 8 Baluarte jauregian The Mode Quartet taldeak musikala eskainiko du. Musikal guztiak edo ia izenburuarekin sarrera 12 eurokoa da. Ostiralean gaueko 10etan Zizur Nagusiko kulturetxean Idiot Show musikala eskainiko da. Sarrera 8 euro. Ostiralean 9:30 Central Cafe antzokian beste kontzertu bat eskainiko da, Iseo Dodo Sound and the Mouse Hunters. Sarrera 13 eurokoa da. Larun batean arratsaldeko 8 Central Cafe antzokian Rockin' Winter Festival jaialdia eskainiko da. Sarrera 3 euro. Eta azkenik igandean Central Cafe antzokian eguerdiko 12etan antzerki musikala euskaraz emango da. Ane eta Oe hegalaria izenburuarekin doakoa da. Egunero bezala azter ditzagun egunkarietako azalak eta has gaitezen Diario de Navarra egunkariarekin. Goikaldean lerroburu nagusian San Ferminetako bortxaketako defentsak frogak kritikatzen ditu eta biktimak ez zuela ezetz argi esan dio. Azaleko argazkian Gamesako langileen kontzentrazioa ageri da urrengo lerroburua lagunduta. Gamesa langabeziak abenduaren 11etik aurrera. Eskuineko zutabean 3 berri. Junkerasek espetxetik ateratzen baldin bada, alde bakarreko bidea utziko duela promesten du. Bigarrenean, Gipuzkoako ordainlekuak 0,56 eta 6,89 bitarte kostatuko dute kamioientzat. Hirugarren berrian, mankomunitateak zakarra biltzeko gaueko zenbait ibilbide kentzea baloratzen du. Behekaldean 3 berri, kirolei dagokienez Maitane Melero Europako krosera. Bigarrenean, Osasuneko de las Cuevas eta Zabaltzak lasaitasuna eskatzen dute. Eta azkenik, hezkuntzako zerrenda bakarrak krisia eragin du gobernua eta ezkerra alderdiaren artean. Diario de Noticias egunkarian, Goikaldean horiz nabarmentuta, Siemens Gamesako langileak enplegu erregulazio espedientearen aurka mugiarazten dira. Beherago lerroburu nagusian, ekonomia sozialak 4 enpleguetatik bat sortzen du Nafarroan. Azaleko argazkian, organo emaile bat ageri da bere familiarekin, baita jaso duenak ere bere senarra. Lerroburuan emailearen hitzak ditugu. Emailei animatu nahi diet bizitza oparitzea oso atsegina delako. Alboan 3 berri.
Lehenengoa, gobernuak Altsasuko kasua terrorismotzat ez hartzea eskatzen du. Bigarrenean, 9 ganadutegik errepikatu egingo dute Sanferminetako ongarrian. Hirugarrenean, Maitane Melero Europako kroserako hautatuta. Eta azkenik eskuineko zutabean beste 3 berri. Sanferminetako bortxaketaren 5 akusatuek errugabeak direla mantentzen dute. Bigarrenean, Maria Solanak Eskerrarekin hezkuntzako zerrenda bakarra negoziatzeko aukera ikusten du. Eta azkenik, Aingeru Epaltzak Mendia Joak ipuin bilduma argitaratu du. Gara egunkarian, Azaleko argazkian Sandra Barrenetxearen epaiketa ageri da, hurrengo lerroburuarekin lagunduta. Guardia Zibilak domina eman zion Barrenetxea torturatu zuten ala ez epaituko zuen epaile bati. Beherago lerroburu nagusian, Sanferminetako akusatuek ez zela beldurrarezterik egon diote eta salaketa induzitua buruz hitz egiten dute. Ondoan etxerat elkarteko urtzi errazkinen hitzak ditugu. Laguntza behar dugu, urteak ez dira alferrik pasatzen senideentzat. Azpian, Brison, Funosas eta Mueskak kontaktuak egiten dituzte Bruselasen Pariserako bidean. Azkenik, DeLorean eta Laboaren arteko konparazioa eginez, Pablo Cabezak Mikelek alde esperimental garrantzitsu bat zuela dio, eta modan dagoena baino garrantzitsuagoa zela esanez jarraitzen du. Berria egunkarian, lerroburu nagusian bake prozesua laguntzeko eskaria eraman diete Europar parlamentariei. Beherago, Azaleko argazkian Siemens Gamesako langileak ikusten dira eta hurrengo lerroburua laguntzen du argazkiak. Ez daude prest kaleratzeak negoziatzeko. Azkenik behean zenbait berri ezberdin ditugu, asteko Iruñeko epaiketateak itxita egin izana ez dute eraginkor jotzen adituek. Ondoan, zerrenda bakarrari buruz negoziatzeko aukera ikusten du gobernuak. Alboan, Libian antzemandako esklabotza auziak aztertuko ditu NBek, eta ondoan kontseiluari kargua galdu izana onartu dute ERZ-ko presoek, aske utz ditzaten. Azkenik, kulturari dagokionez, mendian girotutako 10 narrazio bildu ditu Epaltzak Mendi Joak en. Azkenik, Euskal Herria Irratiko webgunean, Alberto Barandiaran oraindik ere gertatzen dira sexu abusuak Elizaren inguruan dio. Ondoan, Nafarroako ahozko ondarean oinarrituriko antzerki musikala estreinatuko da Euskararen egunaren egitarauan. Beherago, Ezkerrak zerrenda bakarraren kontra egin du UPN, PP eta PSN-erekin batera. Honen ondoan, Nafarroako gobernuak ontzat eman du Euskal Herri izenak erabiltzeko dekretua. Eta azpian eta alboan, Nafarroako aurrekontuak burujabeak, sozialak eta parte hartzaileak izan daitezen manifestazioa egin dute Iruñean. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki. Hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.
Gaur oztudu nabarmen eta tarteka zaparradak ere izaten ari gara, ez dira baztertzen egunean zehar trumoiak eta txingorra ere. Elurkota 1100 metrotan egongo da, egun hasieran eta arratsalde gauean 600-800 metrora jaitsiko da. Iparraldeko haize fina dabil eta temperatura nabarmen jaitsi da. Giro hotzarekin eta zaparradekin jarraituko dugu. Maizago botako ditu eta ugariagoak izango dira ipar isurialdean eta egunaren bigarren partean. Elurkota goizeko lehen ordutan 500-700 metrora egongo da eta gainerako orduetan 700-800 metrora. Ipar mendebaldeko haizea ibiliko da tarteka zakar xamar, bolada oso gogorrekin haizegunetan. Temperaturan ez da gorabehera handirik izango eta balio altuenako 5 eta 10 graduren artekoak izango dira. Dezagun zenolako berriak utzi dizkigun egunak Iruin herrian eta has gaitezen Ezkabarte herriarekin. Euskara ikasteko helduentzako diru laguntzak. 2017-2018 ikasturtean euskara ikasten duten Ibarreko bizilagunei zuzendutak daude eta eskaerak egiteko epea abenduaren 20an bukatzen da. Xehetasun guztiak webgunean. Bestalde, musika eskolarako diru laguntzak ere deialdi bat zabaldu egiten da. 2017-2018ko ikasturtean musika eskoletan ikasten duten Ibarreko ikasleentzat da deialdia eta eskaerak aurkezteko epea abenduaren 20an amaituko da ere. Galar Zendeako herriarekin jarraituko dugu. Aurrendako marrazki lehiaketa deialdia. Gabonak izango dira gaia eta 7 eta 8 urteko umeentzat zuzendutako txapelketa izango da. Xehetasun guztiak udalaren webgunean. Kontzertua Nafarroako Foru Erkidegoaren egunean. Datorren igandean abenduak 3, Nafarroako Gobernuaren programazioaren barne, Galar Zendeako abesbatzak kontzertu bat eskainiko du Galar Elizan eguerdiko ordu batetan, koroaren eskutik. Mankomunitateko hiri kanpaldiak Zubi Foralean eta Gabonetan. Beriaingo ludotekan eta gaztetxean emango dira. Baita Noainen ere, San Miguel ikastetxe publikoan. Xehetasun gehiago udalaren webgunean. Eguesibarko saltokiak bultzatzeko 3. lehiaketa. Lehiaketaren 3. urtean helburua berbera da, saltokien dinamika bizkortzea. Izen ematea zabalik dago azaroaren 20tik 30era eta xehetasun guztiak webgunean. Korrika egiten duten emakumeak. Azaroaren 25ean larunbatak korrika egiten duten emakumeak izeneko ikastaroa egintzen. 8 emakumek eman zuten izena eta korrika egiteko oinarrizko argibideak jaso zituzten. Bukatzeko Iruñeko berriak ikusiko ditugu. Bestelako argiak bigarren bideoarte erakustaldiak irudiz beteko ditu Iruñea abenduaren 21etik aurrera. Urtarrilaren 1 arte iraungo du eta 17 artisten proiekzioak izango dira. Programazioa osatzeko bideo mappinga eta arte lantegiak emango dira Zitadelan eta zinema iraunko girreko lantegi bat Txantrean. Hemingwayren txokoak bisitatzeko aukera abenduaren 2tik aurrera. Larunbatetik aurrera bisita gidatuak eskainiko dira idazleak zituen Iruñako leku gustokoenak ezagutu ahal izateko. Inskripzioa doakoa da eta Udaletxe plazaren turismo bulegoan egin daitezke. Irteera guztiak eguerdiko 12:40 gutxitan hasiko dira. Udal korporazioak San Saturninoko jaiak ospatu ditu gaur goizean. Korporazioak Iruñeako patroiaren prozesioan hartu du parte eta arratsaldeko 8etan La Pamplonesak bere kontzertu tradizionala eskainiko du Gaiarre antzokian. Gaur arratsaldean egu berrietako argiak piztuko dira. Arratsaldeko 6:40 gutxitan Gabonak Iruñeara helduko dira. Egu berrietako argiak piztu egingo dira eta ortengoak tonu txuriak eta urdinak izango dituzte. Ospatzeko ekitaldi musikala emango da ere. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea Ternera de Navarra, geurea. Donesteben Leitza errepidean Menditxuri, beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan.
Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala, Menditxuri, Donestebe. Mantenimendu lanetarako teknikaria behar da Iruñan, goi mailako elektromekanika ikasketak dituena astelenetik ostiralera, noizean behin asteburuetan, interesatua bidali kurrikulunak proc.select.batbederatzi-lauzazpi@gmail.com elbidera. Ekoizpen kontrolerako langile bat behar da Arazuri Orkoienen, ingeniaritza tekniko ikasketakin, goiz eta arratsaldezko txandetan aritzeko. Interesatua bidali kurrikulunak patriziabialle@navarpluma.com elbidera. Arraindegi batean Eguberrietako kanpainarako langilea behar da 36 ordu astean, goizez eta arratsaldez, gutxienez 9 hilabeteko esperientzia horrelako lanetan. Interesatua bidali kurrikulunak personal.bosiru@makro.es elbidera. Jolas makinarien konponketa mantenimendu, diru jasotze, garraio eta instalazioetarako langilea behar da. Goizez 9 ordubitara, arratsaldez 4 7 soldata urtean 15.000 euro. Interesatua bidali kurrikulunak setien@cirsa.com elbidera. Erizaina behar da lan ordezkapenerako lanaldiaren 175 egiteko, lantokia Zizur Txikian. Interesatua bidali kurrikulunak ferminreta@aspacenavarra.org elbidera. Ingelera irakaslea behar dira, 2 langile, 2017-2018 ikasturtean enpresetako langilei erakusteko. Goizez, eguerditan edo arratsaldez. Lantokia Zizur Nagusian, kurrikuluna bidali cv@cfl-gidoialingua.com elbidera. Sukaldari laguntzailea behar da 35 ordu astean, ikasketa maila, lanbide heziketa edo ostalaritzan esperientziarekin. Lantokia Itaroa Merkatal Zentroan. Kurrikulunak bidali marianaiturria@hotmail.com elbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com elbidera.